2048an gustatuko litzaiake irakurtzea hemen, larrua zalean jasoko ditugun txio hietako batean, euskararen ezagutza erabatekoa dela, ja ez dela euskararen auziei buruz hitz egiten baizik eta euskaraz hitz egiten dela, eta amaitu dela euskalkien eta euskara batuaren arteko gerra hori. Orain gerra nola bukatuan jakiteko 30 urte. Itxoin beharko dugu.